Haurdunaldi surrogatuen inguruko analisi feministak bildu ditu June Fernandezek Aingeruak eta Neskameak saiakeran. Susa argitaletxearen Lizipe bilduma feministaren baitan ikusi du argia liburuak. Aingeruak eta Neskameak liburu atera dute Lizipe bilduman, eta asmoa da haurdunaldi surrogatuei buruzko analisi feministak batzea eta plazaratzea pizkat pluraltasuna, aldarrikatuz. Hau da, diskurtso feminista ikusgaiena da kontrakoa, kontziratzea emakumeen esplotazioan datzala eta umeen merkantilizazioan, baina gero ahots disidenteak ere badaude, feminismoaren baitan aldarrikatzen dutenak emakumeen askatasuna, izan bestentzat ernaltzeko modu eskusa altruista batean, edo izan irtenbide ekonomiko gisa bebai, eta gero inkluso kontra egonda ere, zelako korapiloak dauden, zer egin gai honekin. Kontuan izan da, Euskal Herrian jaba daudela guraso asko, modu honetan edatu dutela haien familiak, eta ume horiek eskubidea daukate, filiazioa bermatzeko, erreferente positiboak izateko, eta estigmatizatuak ez izateko, Liburua 7 kapituluetan egituratu dut, kapitulu bakoitzean heltzen diogu gaiari ikuspegi diferente batetik, dira filosofia, kultura, gizarte zientziak, ikuspegi antiarrazista, ikuspegi perinatala, familianistasuna eta legegintza. Orduan, kapitulo bakoitzerako egin ditut bizpahiru elkarrizketak referentziazko feministei, eta holan, guztion artean ikusiko dugu erantzunak izan baino, galdera mordoa eta korapilo mordoa askatzeko denon artean. Elkarrizketatu batzuk referentziazkoak dira gai honetan nahi zuzen ere, adibidez, Itziar Alkorta zuzenbide zibilan irakaslea, berak doktoretza tesia egin zuen honi buruz, eta holkatu ditu, besteak beste, EH Bilduk atera zuenean barne txosten bat, bera izan zen adituetariko bat. EH Bildu aipatu dut, eta Oian Etxebarrieta legebiltzarkideak parte hartu zuen prozesu horretan, eta orduan kontatu digu, Josebe Iturrioz filosofo queerra, Janire Lakalba feministaldeko kidea, haiek adibidez izan dira ohikoak gai honi buruzko mahai inguru feministetan, Eta beste kasu batzuetan, badira pertsona batzuk ez daudela zuzenean adituak gai hauetan, baina haien begirada interesatzen zait, Adibidez, Amaia Perez Orozko ekonomilari feminista, pizkata azaltzen duena merkatuen papera eta nola kapitalismo bioteknologiko honen gozea, eta frenatzeko beharra. Edo Miren Nortubai, zuzenbide penaleko irakaslea, bera justo gai hau honetan sakondu ez duena, baina bera dago punitibismoaren kontra sexu langileen kasuan, Orduan, alderaketa hori interesatzen zitzaidan. Beste batzuk adituak dira amatasunetan, adibidez Ana Mendia Emagina eta Astitxu Fernandez Maritzalar psikologo perinatalek azaltzen dute pizkat zer gertatzen den haurdunaldian, in vitro prozesuen arriskuak, ze kalte egin diezaion ken umeari banaketa, zer ditu eta gorputz horretatik banatzea, pilo bat ahots eta hien artean diferentzia ugari, adibidez Elizabete Imaz antropologoa, bera dago legeztatzearen alde, eta nahiko interpelazio polemikoak egiten ditu, zergatik azaldatzen garen hainbeste Indiako emakume batek bestentzat ernaltzearekin, eta ez dugu arazorik bakeroa jantzten, jakinda bakero horiek Indiako emakumeek adibidez tindatu dituztela bere birikiak izorratzen, Kulturgintzatik ere, Irantzu Barela kazetaria eta Katitza Agirre idazlea, eta nabarmenduko nituzke kapitulu antiarrazistakoak, emakume hijito feministak, Tamara eta Marimar Klaveria, eta emakume etorkinak feministak, pizkate gakoak ematen dituztenak, gure egozentrismo zuritik ateratzeko eta ulertzeko beste kulturetako emakumeek akaso dituztela bestelako balore sistemak edo bestelako estrategiak bizirauteko. Izen gehiago daude, baina gizon bakarra, esango nuke gizon bakarra dagoela, eta hori da Borja Muñoz Arrastia, egan mugimendu gehi askapen mugimenduko kidea, eta pizkat ikusteko asumitzen da askotan gehiak alde daudela, eta hor badago aniztasun bat, eta egan oso kritikoa da haurdunaldi surrogatuekin. Asmoa da
Bueno, alde kontra dikotomia faltsu edo simplista horretan, kontra daudenek fintzea jende diskurtsoa eta adibidez oso ohikoa da esatea haurdunaldi surrogatuak txarto daude eta adopzioa ondo dago eta adopzioa arrastu behar da, ez? Ikusiko dugu adibidez Josune Fernandez Zenteno ikerlariak azaltzen du nola adopzioak, nazioarteko adopzioak zorroztu diren hain zuzen ere umeen eskubideak bermatzeko eta dinamika kolonialak frenatzeko, ez? Eta gero, alde daudenei, pizkat uler dezatela zein den sistemaren kritika, kritika sistemiko hori feminismotik, beti ere gurasoekiko errespetu batez, ez? Hor ja, inkluso oso kontra dauden feministek ere argi daukate, bide hau aukeratu duten familiak ez ditugula jomugan jarri behar, ez ditugula kriminalizatu behar, baina bai kritika politiko bat egin, ez? Feminismo antikapitalistatik.